Bueno, hemen aurkitzen geha, beste behin, Zarauzko hondartzatik retransmititzen zuzenen, oain gontan gure adiskideakin aritzekin gaude. Da, bueno, pixka bueltaska bat emango dugu, ez? Nola jundan, gaurko gora berak. Eure manga, txaberrena eta odeiena, eta haber ze sentzazio gituken, ez? Aritz, konta higu, pixkat. Bueno, irutatik aurrenengoa odei esan da gaur, eta nik uste danok egon gehala gaur uretan pixka galduta saia esan oso aurkitza olatuak, da... Eta odeien manga, hori, egun geha itxoiten azkenengo momentu arte irugarren zehon, eta azken 10 segundutan hartu olatua, bertzun lau da piku bat, azkenean 5 da piku bat indu, así que hori, azkenengo momentu arte ukigu bihotza hor ondo helduta. Eta hori, gero nire txanda esan da, nire bai odei bezala hasieratik hori desente galduta ibili naiz, da bukaeran mentzatu datu bat hartzeko aukera izan dut, eta guztu aurrein dugu. Eta txaber azkeneko esan da pixka suerte okerren auki duna, que ez hasieran da ez bukaeran ez duki suerte handikan da olatu askik ez du hartu da. Bukaeran hartu du bat, bueno, ja beste bat bertzun da ekale indu, baina bueno. Eta ze iritziek, Aritz, bertako zurlari bezala hemen egote gaitu bizitza guztia bertan surfeatzen, da ureta sartutakon ze sentzazio? Sentzazio, aldatetik anolatuan tamainoa dauna dago, bakarrikan ondarreko fonduak eta ez dela bate ondo, eta esan ureta sartze ganean sentzazioak, hori pixkat ez dakiun noa bota, da hori un poco Sherlock Holmes, aurkitu, olatak aurkitu nahian ez da, baina bestela hori, herriko jendian aurrian debiltzea da, nire hoian loin, da amango zaila, eta hori ondo, dana ondo. Hoi dena eskertze, baina hori esate guana, no? Baldintzei da bitua, ematei zea lakanu olako toki bat, marea bajuan, itxaso zakarrakin, ez? Osea, pixka loterira jokatuaz. Osea, partxisa botatzia igual bidezko haua izango ban, justu haua hor jardutia baina, no? Hoi da, nik uste hasian, ohituta gaude pixkat nik uste fondo pixkat markatu dago geukitzen ondartza hontan, ez da? Beti dakau toki bat desente fijo horri biltzeko, Oain, gutxitan ikusi dut la fondoak horren gaizki, así que, hori, aunque lokalak esan da ordu asko sartu hemen, asko ez diu laguntzen egia esan txapelketa honetan lokalan, hori, jakintasun hori esateak, ez da? Haik esateguan, ere bai, hor antzematen de, ni bertan egon naho leno demoralditxo bat, eta antzemateguan zeinuan etxekoa eta zein ez, eta hoste, ire babesa la hostia eguan, iri eskaintza ziren babesa gaur launak. Bai, hori argizok. Txapelketa guztian nola esango baldin bazan, beti oso ondongo zan ez da, nik uste hori esaten una, txeko etxian, eroian esnatu, amango zaila, baskaia faia, gehondartza etorri da denan, apoio handi hori ez da, nik uste zaustar guztiak hori asko eskertze da, ureta sartze ganean, ire bai atzo sartu itzanean danak egonituan hor, buiaka, eta esan hori, oso urte guztia biatzen onda geho da, normalian etxeko jendeak internetetik jarraitzizu da, aukera dakaenean ondartzan eoteko, nire ustez hori doble balio. Bai, koizilberrekin, oitzen merko jago autobusa jartzeko Europa niri jarraipena egiteko, hartara podiumetik ez aiz jetxire ingo. Zer dutze zai proposamena? Hori, degolako zoze, itzen merko dugu, jefiakin. Danak honaz josiko jau, hori bai, autobusa. Guztiz dezentratzeko. Zentzu hortan, nahiko lasaizteo kondartza. Lagunak zeo, babesa berdan, babesa, etzeo dezentratzeko gauza askoi, euski jata, bikini jata, eta olako tolexa eta olako kontu iketziok. Olako iri gehiago gustatzen, ni pixka zentratu, nauk.